Arriskoan jartzen hauzu. Apa. Atzo iaia harrapatu ninduten. Izarrekin kantatuko diat. Hori egin beharrien hasieran, eta hori duk zuzena. Tximeleta bat? Zure animaliako junena, ez da? Zerbait dago idatzita. Bai, elkarrekin kantatzen dugun kantoren hitzak. Ez dindiat aukeratu, ez dintzio bat biotako inori egin. Bihar gazteakoak etorriko dira elkarrizketa batzuk egitera! Ze? Elkarrizketatutako ikaslea izango da? Jakin dute Pizarra Itzola Izpurua opera abeslari ospetsuaren alaba dela, hemen dagoela, eta bera elkarrizketatu nahi dute. Zuk esango diozu, ezta? Esan diezaiola leirek. Arrunta. Rasista. Zer moduz orburu txip batzuk. Bikain? Gainera mikaztasunak konpentsatu egingo luke. Tipularen gozotasuna. Zigortuta! Eta berriro harrapatzen bazaituztet, oin bat basakabitik kanpo izango duzue. Orain egunero, erortzen gara zeharo. Dokumentuz betetako kajoi bat dago nire etxean, baina beti giltzapetuta egoten da. Ez da pentsatu ere, ez dut mobidarik nahi. Kakasara, aita da,